Bildu udal taldetik salatu nahi dugu azken egunotan Garellanonko garapen edo Garellanon eraikiko diren etxe bizitzen inguruan dauden hainbat eta hainbat irregulartasun. Dakizuen moduan Garellanoko lursaila Bilbaurria 2000ek saldu egin zion Amenabares Basa eta Inmogrup UTEari eta horregaitik uste dugu ez bakarrek Bilbaurria 2000, baizik eta Bilbaurria 2000 osatzen duten alderdiak direla egun Garellanon gertatzen ari denaren erantzule zuzenak. Zer ari da gertatzen zehazki Garellanoko etxe bizitzen eraikuntzan? Zosketa horretan apuntatu diren pertsonek eskubidea daukate babes ofizialeko etxe bizitza bat erosteko. Baina, babes ofizialeko etxe bizitza bat erosteko, bete behar diren baldintzaz gain, bestelako baldintza batzuk bete behar dituzte Garellanoko etxe bizitza hauek eskuratzeko. Ezohikoak diren baldintzak. Alde batetik, etxe bizitzarekin batera datorren aparkaleku eta trastelekuaz gain, bigarren aparkaleku bat erosi behar dute derrigorrez. Eta horretaz gainera, promotorak eraikin bakoitzaren baitan eraikiko dituen partzela guztiak bere gain hartu behar dituzte ere kooperatibista hauek. Baldintza hauek betetzeaz gain, pertsona hauei sasi kooperatiba bat osatu behar pertsona hauei kooperatiba bat, sasi kooperatiba bat osatzeko edo osatzea behartu dituzte. Baina guk uste dugu kooperatiba hau benetazko kooperatiba bat izatetik urruti dagoela. Erabaki guztiak promotorak hartzen baititu. Eta kooperatibistek ez daukate inungo eskumenik erabakiak hartu edo promotorak hartzen dituen erabakiak zalantzan jartzeko. Guk ikuspegi politikotik praktika hauek aurkeztezinak eta onartezinak direla pentsatzen dugu. Ikusten dugu nola babestutako promozio baten izenean, promotora espekulatzaile batzuk beraien poltsikoak bete nahi dituzte. Azkenean, ezartzen dituzten derrigortasun baldintza hauen ondorioz, etxe bizitza hauek erosiko dituzten pertsonak, zor handi bat hartu beharko dute bere gain, bere beharretatik haratago doan zor bat. Eta ikusten dugu azkenean familien zor handitze hori edo gain zor hori izan dela egun gauden krisia eragindako faktore oso garrantzitsu bat. Esaten dugu azkenean erabaki guztiak enpresak hartzen dituela, baina kooperatiba hau osatzen duten bazkide guztiek arrisku hauek hartzen dituzte bere samaren gain. Zer suposatzen dute arrisku hauek? Azken finean, enpresak kredituren bat eskatu nahi baldin badu, promotorak kredituren bat eskatu nahi baldin badu, horrek pisuen prezioan eragin zuzena izango du eta pisu hauen prezioa igo egingo da. Gainera, pertsonaren batek ezin badio bere zorrari aurre egin, kooperatibistek hartu beharko dute bere gain. Edota, lehen esan dudan moduan, aparkaleku guztiak saltzen ez badira, kooperatibak hartu beharko ditu bere gain. Hau da, txeke zuria, enpresari eta egon daitezkeen diru edo zor arazo guztiak kooperatibistek hartu beharko dituzte bere gain. Konpromisu hauek garantia poliza baten baitan sinatu edo izenpetu behar izan dituzte. Guk jakinal izan dugun moduan, azken egunotan aldaketak ematen ari dira garantia poliza horretan, ordainketa garantia poliza horretan. Guk adi jarraituko dugu nondik nora ematen diren aldaketa horiek. Edozein kasutan uste dugu, hau konpontzen baldin bada ere, promozio honetan badaudela abusiboak diren beste klausula batzuk. Eta iruditzen zaigu oro har lotsatzeko moduko irizpide hauek alde batera geratu behar direla baita ere. Guk uste dugu administrazioen ardura dela praktika inmobiliario hauei frenoa jartzea. Dagoeneko ikusi dugu gehiegizko zorpetzea eta mota honetako praktikak izan direla egun gauden egoera ekonomikora ekarri gaituztenak. Non egunero etxe kaleratzeak ikusten ari garen. Familien gehiegizko zorpetzeari ezin saiolako aurre egin. Guk salaketa hau bazkideen
bitartez jaso izan dugu. Bazkide hauek kezkatuak gaude, oso kezkatuak ikusten dutelako beraien etxe bizitzerako eskubidea ez dagoela errespetatzen ari. Bukatzeko bi deialdi egin nahi ditugu gaur hemendik. Lehendabizikoa Bilboko alkateari. Ezarri ditzala lehen bai lehen operazio honen baitan kontrol mekanismoak. Pentsatzen dugu gertutik jarraitu behar dela hemen Garellanon gertatzen ari dena, batez ere azkunari eskatzen dioguna da ziurtatu dezala pertsona hauek ordainduko duten prezioa izango dela egun eman zaien prezioa. Eta ez dezagun ikusi gure burua lau urte barru Gasteizen gertatu dena ikusten. Non Gasteizeko kooperatiba etxebizitza batzuetan hasieran emandako prezioa 70.000 eurotan garestitu den. Orain da kontrol mekanismo horiek esartzeko momentua. Eta hori egiteko arduradun nagusiena Azkuna dela pentsatzen dugu. Eta bestetik kooperatibistei zuzenean uste dugu hemen gertatzen ari dena guztiz larria den zerbait badela. Horregatik uste dugu Euskal Herriko Kooperatiben Konfederaziora jo behar dutela, bertan behar beste kontsulta egin ditzatela eta kontsultatu dezatela ea beraien eskubideak errespetatuak izaten ari diren edo ez. Guk udaltalde moduan gertutik jarraituko dugu Garellanon gertatzen den guztia, ematen diren aldaketa guztiak, eta oso argi daukaguna da gaurdanik neurriak hartu behar direla mota honetako operazio espekulatzaile eta engainosoak errepikatu ez daitezen.